never knew you before. I'd been walking around with my eyes on the floor. Bueno, Artikutza 3.800 hektareako eremu bada. Donostiako udalak erosi zuen 1919 urtean bertako urak eta aprobetxatzeko, Donostia eramateko. Eta, bueno, garai hortan basoa txikituta zeon, ordura arte esplotazio handia egin zen, bai katza aprobetxatzeko, eta baita ere Artikutzan zeuden meategiak eta burdinolak eta aktibidade asko zeuden, da orduan basoa txikituta zeon. Donostiako udalak erosi zuenean, nola uraren aprobetxamentua interesatzen zitzaion, hasi zen repoblazioak egiten eta baita ere basoa regeneratzen naturalki. Eta urte hortatik gaur eguneraino, urte asko pasa dira eta gaur egun Artikutzako azaleraren 75% edo basoak estaltzen du. Gaur egun bizi dira 3 famili eta 8 lagun, gutxi gora bera. Horiek hemen bizi direnak, gero hemen lan egiten dugunak, egunero jundatortzen geranak beste 10. Gero hortaz aparte albergea dago, eta albergean ere aste bukara guztitan 20-30 pertsonako taldeak biltzen dira ere. Artikutza Goizuetako lurretan dago, beraz Nafarroan. Baina Donostiko udalak erosi zuan, orduan jabetza Donostiko udalarena da, baina berez lurra Nafarroan dago, Goizuetan. Sartu urteko egun guztietan sar daiteke. Oinezkoentzat sarrera libre da, bai oinezkoentzat eta bizikletantzat sarrera libre da. Kotxe sartzeko udalak emandako baimen bat behar da. Baina baimen hori ere gaur egun momentuan lortzen da, bai e-mailez, faxez edo gaur egun jende asko etortzen zaigu telefonoakin baimena telefonoan daukala. San Agustin egunean ospatzen da hemengo festa eta orduan egun hori esate zaio dia de puertas abiertas edo eta orduan jende asko biltzen da, baina berez sartu edo zein egunetan sar daiteke. Bueno, Artikutzan zehar bide asko daude. Batzuk esango genuke nagusiagoak beste batzuk baino eta jende ibiltzen direnak. Dauzkagu bi PR, Mendi Federazioak homologatuta, eta horiek balizatuta daude eta horietatik jende asko ibiltzen da. Gero hortaz aparte, basoan zehar eta mendietan zehar bide txiki asko daude eta horiek pixkat zailagoa da ezautzea edo jarraitzea, baina berez Artikutzan zehar bide asko dago.